Duela urte bete, gehiengo sindikalak greba orokor bat deitu genuen. Ordurako, milaka lagun sartuak ziren langabezian. Eta xantaia edaten ari ziren. Banaka eta negoziazio kolektiboa. Greba da, mezu argi bat emateko deitu genuen. Politikak aldatu ezean, gainean izango egituan murrizketak eta erreforma. Denborak arrazai eman ditu. Orain, lan reformarekin datozkigu. Krisia sortu duten arrazoiak konpondu ezean horietan sakondu egiten dituen lan erreformaren. Eta behin betiko onartuko den lan erreformaren edukiak are eta okerragoak izan daitezkeela ohartarazi nahi du. Guzti horietako alternatiba badago. Zubideen murrizketa hauen aurrean, erantzun gogorra eman behar dut. Hogeita bederatzian greba plantatzen dugu, eta pixka bat voluntaldeko deialdiak botako ditu. Hogeita bederatzi bertan greba dituko dugu, eta goizeko 11:30 lehenbiziko deialdia egingo da Donostitikan, 3 zutabe aterako dira, bat aterako da Zabuesetikan, beste bat Antiguotik eta beste bat Anoetako estadiotikan. Nolabait erroniko berriak eta eskualdentakoak Anoetako estadioko dira goginake. 11:40 Anoetako estadioa. Handikan bulebarrea abietuko ginake, 12:00 manifestazio erraldo bat izango dena, 3 zutabeak batu. Hori goizte partean, eta gero arratzalde partean, hemen bi deialdiko dira, kontutan hartuta, Lasarten beraz ere jai dala, haiek planteatzen dute, arratzaldeko 6etan manifestazio bat egitea, Lasarten, txontuna eta gero guk hemen Hernanin, burutuko genuke, buruntzaldeko manifestazioa. Arratzaldeko 6etan, Gudari plazatika. Eta pixa bat izango dirake, deialdiak edo egun hortan bertan egingo ditugun deialdiak. Orduan, hortik aurrera alderako bat dirortzizue, zuen aurreikuspena da greba orokorra izango da eskualde honetan? Eskualde honetan? Greba orokorra, hogeita batean izan tan bezala, usteko baiatzeko hogeita batean izan duzula, greba orokorra zurtuko da, esaten dugu, akaso honetan, komisionesek ere, greba deitu duren zenturekin bat eginez, baina deialdia nuzatuta dakaberak ebai, orduan, esaten dugu, garrantz ere izango duela horrek. Esaten dugu, komisionesek behartuta sortatu dala, gero hori deitzea, nola batxe, ikusten dudakoz, dakalago beste biderik langile bat erizatzen ezkintzeko. Eta orduan, ikusten dugu, indargeiago dula urtean. Zuek sindikatu bezala badokazue jarrera bat iraiera begira beste deialdi handi horrekin edo oraindikan jarrera bat, ni personalki egingo dut, duda egiten dut, irailako interesin greba egitu dut. Personalki da, iritzi personala, zotik antzerdan posible da, greba plantatzen duzuen suposatzen da, rekorrido guztia, aukera guztia bukatutzat ematen dituzula, eta orduan gertatzen zula greba bat. Zertan egiten da greba bat planteatu, eta ezan gurreko egunean, guendikan irikila daudela, adostasunean partide politikoekin iristeko greba hortan bertan bera geritzeko. Horretik ezan jarraten dia pista batzuk, nundik norakoak, eta horretzen dugu baina zorrean dudala, eta horretikan, agian guk azkaztasunakin, eta dudala dator, eta horretikan behartu baitu agian mugitzea azkarrago. Baina usten dugu momentu honetan, esan behar dula greba. Beharrezkoa da momentu honetan egitea greba. Iraiak behartzeko goita behartzean, behar du izango da. Eta ikusiko dugu egingo da. Hori da, ustean. Maiatzako goita batean, planteatu edo egintzan greba orokorrak arrazen eman digula gaur. Politika sozialak ez direla bate aldatu, langile klasaren aurka joan direla, eta horren erru asko, bi sindikatu gero bat dutela, herri nago eta Nafarroa bat.